Eta gaurkoan, esan bezala, Ene sindikatutik Nafarroako presidentearekin izanen gara, Imanol Iberorekin, arratsalden eta ongi etorri xaloara. Kaixo, arratsalden. Bueno, entzun dugu Soria aldean, Nobierkas izeneko herri batean, udalerri batean, 20.000 behi izanen dituen ustiategi bat egiteko proiektu bat dabilela, ez? Hor bolo-bolo, azaldu iguzu pixkat proiektu honek zenolako ezaugarriak dituen, izan ere gure ustiategia kontuan hartuz guztiz ezberdina izango litzateke, ez? Bai, hala da, 20.000 behiko behitegia, suposatuko luke Europa mailan behitegirik handiena izango zena sortzeko asmoa edo sortuko zutenez. Eta bertan egon ginen bizitan pixkat bertatik bertara realitatea ezagutzeko asmotan eta hala bertakoek esaten ziguten proiektu horrekin hurbildu diren jendea ja fabrika, esne fabrikaz ere mintzo zitzaiela komentatzen zutela, ez? Eurek Amerikako kontzeptua Europara ekartzeko lehenak izan nahi zuten eta esne fabrikaren irudi hori ekartzeko asmoa zutela. Aipatzekoa da ere, nahiz eta Sorian egingo duten proiektua Nafarroako Valledodieta kooperatibak mugitzen ari da. Eta, kooperatiba grupo Valledodieta besan da, eta beraiek hasieran Nafarroan kaparroso duten ja 4.800 behitegi, 4.800 behien ustiategi hau bikoizteko asmoa zuten, eta prozedura hortan ari zirenean Gaztela Leondi sekulako alfombra gorria prometitu eta jarri egin zioten bertako administraziotik eta orduan bertara bideratu zuten euren indar guztia. Eta hortxe ari dira, bertako Nobierkaseko alkate eta bertako lurrekin jakudeaketan hasiak eta ari dira ja pixkat. Agian, utzi ditut zenbait kontu hori aipatzeko. Bai, azken finean hori, adibidez hemengo ustiategiak nolakoak diren kontuan hartu zenolako ezaugarriak izango ditu horrelako ustiategi batek, zeren, klaro, 20.000 behi ez dira gutxi. Bai, hemen idei bat egiteko Nafarroan daude 170 ustiategi edo Nafarroa osoan, eta hauek guztien artean batzen dute 24.800 behi. Eta orduan, ikusten dugu nolabait, ia ustiategi bakar batek ekoizti dezakeela Nafarroa osoan dagoen ekoizpen guztiaren ekoizpenaren berdina, ez? Eta, hemen hori azkenean tamainan dauka bere isla, ez? Nonbait, adibidez Nafarroan bakigu badiela 170 behitegi horietan, dira 180, dira 150, 170 behitegi horietan 150 behi baino gutxiagokoak dira 180. Hau da, oso kopuru ia osoa, dauzkate oso behi kopuru txikiak. Horrek azkenean ahalbidetzen du, inguru giroan, bazka belarrak lortzerakoan, edo baita simaurrak eta purinak eta tratatzerakoan, edo ateratzerakoan, askoz ere, modu orekatuago bat, ez? Modu azkenean, inguru giroarekin, nonbait oreka askoz ere zainduago batean. Eta azkenean honek, halako behitegi batek, izango luke, kriston dependentzia kanpoko bazkal belarretatik, eta baita simaurren eta purinen tratamendurako beharko lituzke izugarrizko lur eremuak, eta kriston interrogante handiak sortzen zaizkigu, eremuetan ere. Horrek sortuko luke sekulako kutsadura, ez? Kutsadura ezakititz hori egokia. Bai, azkenean bertan purinek beraiek euria dela eta edo
uretan edo uretara ihes egiteko arriskua badago, eta halako tamainatan badakigu tamaina txikiago batean gauza kontrolatzea asko errazagoa dela, baina halako infrastrukturatan beste gauzak beste modu batean egiten hasten dira, eta badakigu nolako esperientzia dauden historia horrekin. Adibidez, Kaparrosoko esperientzia badakigu nonbait arazoak direla purinen eta simorran tratamenduarekin, eta lur pila daudela purinez gainezka edo simorrekin gainezka. Egoerari dagokionez, aipatu duzu han bertan Nobierkasen egoteko aukera izan duzuela, badakizu zehazki nola dagoen egoera? Hau da, benetan egingo dute ustiategi hau, ala ez? Egia esan badira hainbat elementu izua sorrarazten digutenak, eta horietako bada nonbait bertako administrazioak jarri dituen baliabideak. Egia da Soriako herria oso despopulazio arazo izugarriak dituela, eta nonbait bertan agolpe de titulares sartu dute proiektu hau, saldu dute iritzi publikoan, eta sekulako babesa jaso izan du, eta administrazioaren partez ere sekulako babesa eman diote. Eta adibide bat jartzearren, Nobierkasen herrian bertan, badute bertan 900 hektaria lotuta edo aurre akordio batekin, salmentarako aurre akordio batekin lotuta, eta bertan 600 hektaria dira jabego primatua dute ez, eta 600 hektaria horietan 5.000 eurotan salduko dituzte hektaria bakoitza, baina eske 5.000 euro bakoitzetik udalak konpromisoa hartu du 2.000 euro sartzeko. Zuzenean udalak konpromisoa hartu du 600 bider 2.000 euro, milioi bat eta 200.000 euro zuzenean enpresa honi oparitzeko, azkenean erosiko ditu enpresari emateko. Gero ere beste 300 hektaria komunalan itxurako jabegoa dute edo figura ez, eta horiek ere udalak 30 urterako eskaini dizkio behitegiari edo proiektuari. Gero egia da beste eremu batzuetatik ez dutela dena horren erraz edo horren egina, ez? Adibidez, Simaurren komentatu duguna, Simaurren eta Purinen tratamendurako kriston hektaria pila, milaka hektaria behar dituzte, tratamendu erdi horrekatu edo bintzat baldintza legislatiboetan sartu ahal izateko, eta hortarako behar dituzte 6.000 o 9.000 hektaria tartean bildu behar dituzte eurentzako Simaurrek bertan sartzeko. Eta hor badakigu, ari direla, baina ez dutela hori guztiz lotuta. Eta beste kontu komplikatu liezaien beste kontu bat, bada uraren kontua. Bertan daukate kriston behar izugarri bat, komentatzen da beharko dituztela 4 eta 6,3 milioi litroko ur kopurua egunean. Eta bertan oso lurralde lehorra da, eta egin beharko lituzkete Duero ibaitik 30 kilometroko tuberiak, demanda hori asetzeko, eta bertan badago erronka bat, baina ikusita bertako administrazioa daukan predisposizioa beldur ematen du edozein korapilloa eskatzeko nonbait alfombra gorria jarriko dietela, baina hortxe hori gara. Gainera aipatzen duz, lehenago aipatu diazu ez, herri honek adibidez 150 biztanle dituela. Eta ia biztanleriaren gehiengoa, adin batetik gorakoak direnak ez lan merkatuan mintzak ez daudenak. Bai, hala da bai, eta
Egia da, hori oso lurralde hori despopulatua dela bertakoa, eta bueno, eurek edo bizilagunek ikusten duten nonbait familiaren bat errotzeko aukera bat bezala, ez herrian. Baina nonbait eta gu bertara joan ginenean, hemengo jendeak ulertu behar du, hemen familia bat errotzen bada proiektu honi lotuta beste Nafarroako edo EAEko edo Gaztela Leongo beste familia batzuk hirira joan beharko dira lan bila, ze beren beitegietatik ezingo dute bizi. Ez orduan, nonbait lurralde garapenaren argudioa ezin da erabiliz honek suntsituko lukena, sortuko lukena, baino askoz ere handiagoa da. Ez daude adibide batzuk eurek saltzen dute nonbait, eta saltzen badute izango da kasurik onenean 250 bat langile erabiliko zituztela, baina, kalkuluak eginez eta ustiategien tamaina, gaur ditugun ustiategien tamaina ikusita, egin dira koa gestatu mailan aproksimazio batzuk eta baloratu da nonbait 726 lanpostu galduko liratekeela eta 432 edo etxalde galtzeko sorian egongo liratezkeela. Orduan, balantza batean jarrita lurralde garapenaren ikuspegitik argi eta garbi kriston despropositoa da. Gero aipatzekoa da ere, ze nolako lan baldintza sortzen duen, ze ez da berdina zu zeure ustiategian lan egitea, edo besterik gabe lan asalariatu batean, nolako ustiategi batean ibiltzea. Ze modelo amerikanoak ere bertan barrakoiak dituzte eta bertan jendea langileak ustiategira doaz lan egitera eta baldintza erdi esklabista batzutan. Zer nolako eragina izango luke horrelako proiektu baten eraikuntzak? Hemen aipatu dituzun datuekin ez, ikusten da oso eragin honez duela izanen. Alde batetik. Bai hori esne sektorearen egoera da, egoera oso txarrean dagoia aspalditik. Aurten ere komentatu izan dugu eta salatu izan dugu sindikatutik baztango 7 etxalderi Danonek aurten jada utziko ziela esnea jasotzeari eta Danonek berak beste etxalde handiago batzuei ari zen eskatzen behi-kopuruak handitzea beraiek bilketan eta erosoago eta merkeago ibiltzeko. Eta ikusten da pixka dinamika zein danez, Danone bere ekinbide honetan erakutsi digun nonbait, badela behitegi txikiak eta mendi eremuetako inguruetan dauden horiek alboratzea eta beste ekoizpen eredu handiago batzutara mugitzea. Hori argi dagoen gauza bat da eta sektorearen joera adierazten digu. Halako historio batek baina izango zen erabateko kolpea dinamika industrialari guztiz bide irekitzeko eta nonbait mendi inguruko eta etxalde txikitako behitegiak nonbait suntzitzeko ia guztiz. Hemen kontu bat, 2015 urtean, apirilan batean 2 urte beteko dira, esne kuotan amaitu zienean. Esne kuotak pixkat egiten zutena zen, merkaturatzen zen eskaintza pixkat mugatu. Litro batzuk dauzkazu merkaturatzeko eta hori merkaturatu bezakezu eta orduan horri esker nonbait, etzen perfektua noski nahiko akats bazituen, baina horri esker mantentzen zen esne eskaintza gutxi gora bera mantentzen zen esne eskaintza hori. Baina hori 2015 urtean hori eten zenean mugimendu handiak eman dira eta hau izango zen nonbait la gota que colma el vaso, ez. Eta, adierazgarria da ere
nonbait kuoten horren amaieran pixkat jarri ziren mekanismo Europa mailatik PDR-en bidez eta beste bide batzutatik jarri ziren merkatua orekatzeko laguntza batzuk. Adibidez, pasaren urtetik 2015-tik 2016 bitarte eman zen prima bat esnea ez ekoizteari. Ekoizten zenuen litro bakoitzeko 0,14 zentimo ordaintzen zizuten. Eta hori Europa mailatik aprobatutako historia bat zen. Baina aldi berean, Europa mailatik ere behitegi honi Gaztela Leongo administrazioak promesa egin dio agian 9 milioi euroko diru laguntza bideratzeko asmoa izango lukela PDR-aren bidez ez. Eta ikusten dugu nonbait Europak ez duela lotu oraindik merkatu hori muga bat jartzearren, ez duela lotu ez muga hori, eta nonbait ari zaio dirua sartzen Europa mailatik halako proiektu bat auspotzeko, baina beste alde batetik ari gara esaten ekoizpena mantendu egin behar dela. Orduan, uste dugu momentua dela nonbait kokatzeko eta gauzak ongi eta dena koherentzia batekin egiteko eta noski halako ustiategiak eta asko txikiagoak izan daitezkenak ere mugatzeko. Beraz, ikusten den moduan, Europatik edo administrazioen aldetik behintzat ez dago inolako mugarik, ez? Hemen sortu daiteke edozein ustiategi, edozein ezaugarri dituena, edozein behi kopururekin, eta besteen errealitatea kontuan hartu gabe, ez? Azken finean eragin zuzena sortzen duelako, horrelako zerbaitek. Bai, hori koagen bidez gueneren bitartez koagen parte hartzen dugu eta koag pixkat Europa mailan ere lan politikoen eta pixkat ibiltzen da eta hor borondatea dago bertan alderdi politikoekin eta muga hori bilatze aldera eta agian lortu daitekeen gauza bat izan daiteke, ez dakigu garaiz izango den historia honi muga jartzeko, baina uste dugu adibidez Frantziar estatuan badago kontzientzia ezainte halako behitegi izugarriekin eta baita asko txikiagoak. Bertan Frantzian badute muga adibidez 1000 behiko mugan dute eta izan daiteke Europan ere pausoak ematea limite bat jartzea aldera ez. Euskal Herriko ustiategi dagokionez, eta Nafarroan aipatu dituzun datu horiek kontuan hartuta, errealitateak guztiz ezberdinak dira, hori ekoizpenean antzematen da? Azkenean ekoizpenean antzematen da, baina oso ezaugarri garrantzitsuna ere bada bertako baliabideak eta erabiliaz, bertako paisaia baldintzatzeko gaitasuna badutela Nafarroako behitegiek eta aldiz bestea baldintzatzeko baino suntsitzeko. Hemen mantentzeko paisaia eta bertako ekosistemak eta bertako jendea herrietan mantentzeko gaitasuna du, baino besteak aldiz ez. Eta kalidadean noski badirela, ez azkenean konzentrazioa dakarrena adibidez prebentibo moduan askoz gehiago egin behar da, ez dakit medikamentuetan edo, prebentibo moduan askoz gehiago egin behar da, ze olako makrohistoria batean behi batek hartuko balu, topatzen duzunerako, kriston arazoak sorta daitezke, ez, orduan. Hor badira hainbat kontu, kezkagarriak izango direla ere noski kalidadean hartutu. Osan, Imanol, mila esker, Xaloa Telebistan beste egin ere parte hartzatik kontatuko dugu ea zertan galditzen den Soriako ustiategi honen kontua eta gonbidatuta zaude beste egin ere nahi duzunean parte hartzera. Eskerrik asko zuei, hau txamategatik.